Gaur egun etorkizuna desafio bat da. Teknaliak lanbide ditu desafioak. Gaur atzematen eta gauzatzen ditugu bihar premiak, aukerak, lehiatzeko abantaiak eta negozioak izango diren zer guztiak. Izan ere, denon artean egunero eraiki behar dugu geroa gure iritziz. Paper zuri bat da etorkizuna eta nahi duguna idaz dezakegu. Aukeraz betetako soro bat da eta dagoeneko ari gara lur hori lantzen. Klima aldaketa, karbono gutxiko energiak, biztanleriaren zahartzea, garraio jasangarria, etorkizuneko hiriak, fabrika eredu berriak. Testu inguru hiperkonektatu batean ageri zaizkigu aukera horiek guztiak, muga digitaletatik kanpora eta haien barruan. Etorkizun horri ez ikusiren egiten badiogu, bigarren mailako eragile bihurtuko gara, eta besteek aurrea nola hartzen diguten ikusiko dugu. Etorkizunerako prestatuta dago Teknalia, baita protagonista izateko ere. Zurekin, enpresaren zerbitzura jartzen dugu gure ezagutza guztia. Artara negozioei balio handiagoa dakarkieten konponbideak eskaintzen ditugu. Proiektu bakoitza gure proiektua baita. Negozio iturri izan daitekeen orori adi gaude. Sektore eta premia bakoitzera egokitzen dugu gure espezializazioa. Konponbide egokiak eskaintzen ditugu, zenbaitetan baita eskatu aurretik ere. Hobetzeko eta gero eta hobeto lan egiteko espiritua dugu gidari. Gutxirekin asko egiten saiatzen gara. Enpresa eta merkatu bakoitzari aplikatzen diogu berrikuntza, irabaziak sortzeko erabiltzen dugu ikerkuntza. Horra zer den, biznesa. Prestatzaude.